Kaixo, Laura. Hau, Aitor. Ze moduz? Ondo. Ondo? Perez elkarrizketarako? Bai. Bagoaz orduan. Venga. Lehenik eta behin, nor da Laura Fernández eta zergatik hautatu du leku hau? Bueno, Laura Fernández naiz, Leonen jaio nintzen, eta urte batzuk Gasteizen bizi ondoren, Amurriora bizitzera etortzeko erabaki nuen. Osakidetzan lan egiten dut, eta azken urteoetan bizi izan ditugun krisiei emandako erantzunak direla eta politikarekiko interesa eta implikazioa sortu zitzaizkidan. Horrezegatik, alkategai nire burua aurkezten dut, Amurrioren alde lan egiteko. Eta, bueno, delika aukeratu dut elkarrizketa hau egiteko, batasuna ordezkatzen duela iruditzen zaidalako. Lehen, ondoan dugun eraikin hau, Arrastariako herrietako udaletxea zen, eta orain inguruko bizilagunak biltzen jarraitzen ditu, jardueragune bat delako. Eta baita, administrazio batzarrei ikusgarritasuna eman behar zaielako ere. Amurrio ez da soilik erdigunea, Juan Diurrukean Parantza eta inguruak. Orduan, aukera proposatu zenidatenean, oso argi neukan hona etortzea elkarrizketa egin genezan. Sozialisten programaren barruan, zeintzuk dira lanildo nagusiak? Bueno, ez dut topikotan erori nahi, ingurumena, feminismoa eta aniztasuna izendatuz. Uste dut alderdi guztiok, balore guzti horiek defendatzen ditugula. Amurriko sozialistentzat, ekonomia suspertzea izango da gure lehentasuna. Eta horretarako lan egingo dugu beste erakunde batzuek gure udalerrian inberti dezaten. Orain, Aiaraldeko errehabilitazio sozioekonomikoko plana martxan daukagu, baina ez da nahikoa. Ekonomia suspertzeko eta industria diversifikatzeko oinarriak jarri behar ditugu. Alde horretatik, eskualde osoa bilduko duen enplegua azoka garatzeko asmoa daukagu. Elkarte eta enpresa berriak aurkezteko eta ekimen ekintzailei laguntzeko. Nekazaritzako elikagaien sektoreari balio eman eta garatu behar dugu. Eta gure ondare kulturala, gastronomikoa eta naturala balioetzi. Gaur ezin ditugu hauteskunde programan jasotako neurri guztiak azaldu. 200 neurri baino gehiago baitira. Euskararen esparruan, zeintzuk dira PSren konpromisoak edo politikak? Udalbatzordetan, euskararen normalizazioaren alde jarduera asko egiten direla eta baliabide ekonomikoak inbertitzen direla antzematzen da. Hala, baieztatzen digute bai komunitateak, bai inplikatuta dauden elkarteek ere. Dena den, jarduera hauek euskara barneratzea ez dute lortzen. Normalizazioa ez da lortzen. Eta guk alderdi politiko gisa ez dugu erremedio miragarririk arazori konpontzeko. Gizarte osoa inplikatu behar duen prozesua dela pentsatzen dugu. Eta ekimen berriak proposatu eta aurrera eraman nahi ditugu. Datorren 4 urte hauetan, proiektu berri bat jarriko dugu martxan Amurrion kirola euskeraz bizitzeko. Urteko agenda bat sortuz eta udalerriaren euskalduntze mapa bat garatzeko asmoa dugu. Eta azkenik, zergatik eman behar dio Amurrioko herriak konfiantza Laura Fernandezi edo PSeri? Gure zerrenda sendoa delako. Konpromezu handiko pertsonek osatua, esperientzia handikoak eta gure herriagatik mugitzeko prest dagoen jende berriarekin. Amurrio eraldatzen ari da, eta bide horretatik jarraitzea da gure helburua. Amurrioren garapen soziala bermatzearren, sozialisten lana ezinbestekoa izango da.